Euskal Herriko eskualde guztietatik etorri da bai jendea. Zazpi asteotan Gernikako jaialai pilotalekura. Eta azken partida jokatuko duten lau mutila gortxe dituzue lehendabiziko sakean Orentzat Ote. Pilota eskolako mutiko honek jaurti du txapa. Eta urdin. Lehendabiziko sakea. Aritz Erkiagarentzat bera. Pilota aukerak eta egin zuten. Eta gustura geratu ziren denak ere. Urdinek pilota moteltsiagoak eta urdinek bizixiagoak espero izatekoa zen moduan. Jon. Bai, Aritzek txapelketa osuen zehar esan dugu ez, bera pelota bajutxoa erosua sentitzen dela, bat ez be zabala protegidoa ikusten dabelako lan, eta bestalde bai, goiko beti guztau izateko pelota bizia zokatzi, eskumia zen mine itxeko, aimarrepe pelota bizia zondo jokatzen dugu, eta espero tak guai. Eta bestalde, atzeko atzelariak, ba, bueno, ez dira, ez dute aimesteko izenik, bi izar distiratxu hauen ondoan, ba, bueno, pixka bat, eklipsaturik geratzea ez da harritzekoa, Ricardo, baina hauen lana funtsezkoa izango da. Bai, nik uste eta oso importanti izango dela, ze, klaro, Goikok eta Aimarrek esan dabe, ba, Zabalan bile jungo dile, eta bestiepe, ba, nik uste eta Aimarren bile jungo dile, orduen, bueno, partidu jokatu txuenetan, eukidabe, batez be finaler distan, bizek eukidabe hasiera apurtu bat, rojue, baina gero oso rendimiento hona emonda be. Eta, bueno, pasetzen da askotan, ez, zageruen rojotxu, edo zanitute, ez die izerra hondizek, eta euren danok, euri behi dote, baina gero igual izeleik artistak, figurak eurek egun hona ez ekutzi, bai, Pero, daro, laurek egun hon bat ekutzi, eta zesta puntak irabazi ditela gaur. Zesta puntak irabazi du, dagoeneko, baina azken egun honetan, gozatu eder bat hartu nahi dugu guztiok. Hasi da partida Jaun Andreok. 12 eta 14 minutuan. Eskatu, Urdinen pilota kantxan. Nega hortxe, lase. Hori. Zabala. Horri zeu, Hartu dugu. Venga. Kora. Lehen da biziko pilotaka da gora joan zaio aurrelari Zumaiarrari. Ate eta hau zurdin. Bai, ez, eta ezaguna ikusi hogu zelan. Pelota nahiko bajue da. Ontxe. Estabil asko, frontizin beste asko urtean, eta bueno, Goikok nahi izen dago ez. Bizkate atakera pasau, rebotera eltzi nahi izen dago, baina oso gora joako. Erkiaga. Luzegi. Venga. Gehienez, bost pasa egin daitezke. Pilotari aurrelari bakoitzak, gehienez, bost pasa egin ditzake. Seigarrenarekin eta handik aurrerakoekin, zuzenean aurkariarentzat izango da tantoa. Atzera Aimarrek. Abixo Aimar! Torri! Venga, Aimar. Eutsi berriatu harrak. Venga, horre. Torri. Amabitik markin harra. Goiko sartu da. Eixok. Zer. Venga, atuo. Pues no, eixok. Erkiaga. Amarretik. Venga, Aimar aurrera. Horre. Dale. Dale. Bederatzi terditik barrura, Goiko atzera. Eutsu. Oso li Zabala. Unpagoran bikain, hau etxek izan dira eskuinez diotako lenda biziko pilotakadak. Eutsi Aimarrek. Ormarikoa. Ispaster zarrak,
pilota berriarekin are kontu handiagoa izan beharra dago, baina bikain egin du. Urrundi gainera, zazpiko arrotik, zazpiko arro atzetik. Doktorea benetan. Aparteko maixutasuna du. Errebesez, ispastertarrak. Eta zer rematea egin duen, bi eta huts. Aritz. Leontxe. Zabala. Ondo ima. Venga, utzio. Plastia. Mucho. Oso, gi. Torri bizkan. Markinarra. Venga, gora. Pasa. Goiko. Ja. Azterregota zua. Erori egin da erkiaga. Gatu indau, tantu egatu indau da bueltamon dau. Tantua geratzen erabaki. Errebote bikaina izan da Goikorena. Sartu egin nahi zuen erkiaga, hemen ikusiko dugu. Ja. Launin min hartzeko, eh? Bueno, ez du minik behintzat eta. Pelota ez da bizitxe, baina bastante naturala da eta bizitxe biniko dago, eh? Bizitxuko da, eh? Seguramente, Xabier. Ongi uruzatu hori ere. Xoemar! Haide! Haide! Goiko! Torri! Sartu! Txau, txau! Eraman, ez du ditu pilotarik. Pilota zale asko bai ez uste dute baina. Aimarre ezin jaso. Utsaren faltan geratu da. Hiru eta huts urdin. Hortxe huzue, ez aldu ukitu. Hor ez da ikusten izan, ez? Baina niri zuzen nien neuri pertsonalki txate bitxain du. Nik neuk esango. Epaien iritziak balio du. Urdine pestak asko protestau, ez? Ez, igual, ez dute, prosker. Seguramente esan izango. Ikus liek amen bak igu pixen aldetako edaz, eta bueno, bakoitzak beran alde itxi be normala da, baina bueno, pelotari segurek ez diek ejau, eta seguramente esan izango. Amarretala urdenean, jagia... Luze eta erarki gurutzatutako sakea, atzera Aimarrek. Zabala, oso seguru jokatzen Markinarra. Ondo. Zer nolako pilotara da, Julio. Bikaina benetan. Eta erreboteko zuluan sartu du. Eta baina arte, Zabala oso ondo ikusi guze. Atzera heldu biair izan da benin, heldu da oingo moduen, baina atzetik jokatu da benien bez, peloti esker horma botaten jakin dago, aurreko tantuen behikuse gu. Beste pelota pare bat begoikok sartu berzitzu esker horman arrimaute, eta estabil frontizin asko arrizketan, buena botaten dabil, baina ez eskure bez, orduan ba, momentuz bintzez abala oso ondo. Eta badoaz, lehen joko honetan, lau eta huts aurretik, urdinak. Haide! Eta Goiko jokoan oso gutxi sartzen, oso hartu da, atzera, bikain, bikain, irten da, eraman Zabala. Eskuin ez berriz ere, txapaganekoa, ez du ezkerra hona sartu. Aimar, amar, amaika terditik. Realtzio. Indartxu Zabala. Gozo, gozo, Aimar. Sartu! Goiko! Ez zuen erraza. Hauzin da pelota hori. Hauzin dako aurrien eta
Ezker Normandiaren sartu zaio, eta azuen zailtasuna pilotaka da horrek, hause izan da gorrien lehen da bizikoa, eta orain arte jokoan gutxien sartu dena goiko izan da, tanto honetan hiru pilotaka da jo ditu, eta ala eta guztiz, orotara, zortzi besterik ez? Bai, ezagun ez, Zabala nahiko ondo ikusi dugu, eroso, frontize aprobetxagoaz goiko pasetan dabil, eta eurentzako mesede, ez, azkenien goiko gero eta gitxea sartu jokuen, urdinentzako seinale hobi izango da, eta momentuz mintzete lortzen dabiz. Bat eta lau, gorrien pilota kantxara. Eta hau seguramente desente bizitxo bizengo, ez? Bintet frontizetik eta lurrien hasieran gehitxoa ibiliko dan zentzazinioi daukegu, guziko dugu, haber. Goiko, lehen da biziko sakea du. Partida osoan. Indarrean eta motzean gurutzatua. Sartu Imar, sartu! Aizau, aizau! Venga, Flora! Sartu Imar! Zago, moten, mapizixe, berdan epe, eh? Horro, humeda di, zetasune bekitxia dau, Xavier, horreko zeta meño. Eutzi, orlatzai! Lengo astelenean askoz ere giro eztiagoa zegoen, gaur eguraldi polita daukagu, eta... Aire! Venga, hortxe! Sartu! Aimar! Amaika tarditik errebesez. Venga, jakin, topago! Eskumaz, Jon, indarzu. Venga, marrori gori! Topago, hortxe! Ixeke! Torre! Aire, enkresu! Aire! Goiko! Buah! Erdiki, zabala. Aire, gork! Aire! Buah! Ongi. Erkiaga. Venga, Ibar, aurrera. Ahí se. Che, che, che. Venga. Ara. Esto askorik asmatu. Erkiaga gerrebesez jotako hormabiko luze horrekin esku eskura etorri zaio golki hori, baina saski muturraz jo eta kanpora. Bost eta bat. Horra aritzek barrure botatina izan dago ez, lehen aurreko piparita sartutze, da esan dago, bueno, goiko segitzen zabalduko da. Eta dana gurtutu txartu ez, altu behi urtutze, ezker hormi harrapau da gainera. Baina, bueno, goiko kestau sartu ilortu eta, bueno, oine tantue alde, euren peloti eta berre, beste hiru lau tanto botaka ditzen da ben. Erkiagaren sakea. Aire. Goiko. Errebotea aritzentzat barrura. Ongi joan da Imar, ongi sartu du, ongi atzeratu du. Venga, ofendu arrun. Barrura. Edarra. Errebotea zaie miresgarria da Aritz. Errebesez. Eta orain ere zeinen erarki jarri duen pilota ezker horman. Bai, ez hor gainera bi errebote botatxu zeixen eta bi errebote oso ezberdin botatxu. Lehenengue bizkat kolokatera bota dau, alturakin hausten lagata berre zubire lagaten da bena Imar. Eta biharren nien ja Aimarro zaurri neukida benen, ja abiaduri sartu hotze, hanketa bota hotze, eta hor, Aimarrek ezin izin dut sartu. Sei eta bat! Atzera Aimarrek! Erreboterako guzti dute, barrura berriz ere, ongi Aimar! Ez zuen erraza, eh? Ez, bastertu behiako oso altu hartu dugu, baina sartzi hortu dugu, bai, aberroin. Hori ere sartu, ez! Ez zen hori balekoa, oso behartu eta sartu du, eta barruan botea egin du pilota horrek. Zazpi eta bat!
Eta alde handia, 15ra. Lehendabiziko bi jokoak bakoitzak bana irabaziko balu hirugarrena 5ra litzateke, baina lehendabiziko hau ja oso zail jarria dute gorriek. Zabala oso lasai jokatzen, eh? Oso lasai. Konfiantzaz gainezka. Aurreko partidetan lehendabiziko tantoetan eta galtzaile xamar ikusi dugu eta mutiko urduria da gainera eta baina gaur oso lasai eta seguru. Sartu Aimar. Aimar. Ixoke. Ixoke. Corre. Zeu. Eta indartu. Oso indartu. Ariz, barrura zoragarri. Benetan zoragarri. 8-1. Zabalaren eskuinkada oso ona izan da. Eta atzelariak horrela jokatzen duelarik, Aritzek are arrisku handiagoa dauka noski. Aurrera olatz! Ba, Xavier, komentatzen ari gara, behin eta berriz, estapunta zer nolako olatua izaten ari den, eta hemen ondoan ditut, olatu hori horren arduradunetako bi, Mikel Egiguren eta Gaizka Munategi. Eguerdion. Eguerdion. Gaizka, zurekin hasiko naiz, Gernikakoa zure ardura baita, bueno, haze txapelketa erten zaigun. Ba, bai, azkenien kriston olatua, dinotzunez, izen da Gernikakoa, eta oso pozik, gerbi ikusten da frontoie gainezka dauela. Eta, bueno, a ber, metik aurrera zelan doi beste txapelketa, baina nik uste dut jentie gukuekazen geratuko dela, eta azkenien ba hori zen da gure asmoa, ez? Mikel, urte asko dara matzazue Hondarribian ere horrelakoa antolatzen, han ere jendea goten da, baina honekin amesten duzu. Bai, egia esan da, Euskal Telebista Winter Seriesekin egindun promozio global hau zesta puntan ez, 2004ko txapelketa gaudela antolatzen, ez dut inoiz ikusi, ez? Pelotariak como estrellas de rock telebistan egunero leku guztitan zestaz hitz egiten ikaragarria izan da promozioa eta bueno hemen egin den lana Gernikako bai Gaizka zigor ikaragarria ez. Udarako badakit proiektu batzuk dituzuela buruan, zerbait konta daiteke? Ba bai, aztezkenin ja ba paso bat emongo du, orkespena egingo dugu eta bueno, ba orten ja bi gran latatik ba lau gran leda pasetuko dugu, orduan ba, gure txako hori be ba, desafio antzeko bat da, baina bueno, nik uste dut oso ondo jungo dela, eta bueno, azte eskirin nengo dugu ba, aurkezpena, eta ba, urtein denbora aldize, ba, maiatxetatik ba, urritxera arte nengo dugu. Mikel, bukatzeko, olatu hau, Hondarribiara iritsiko dela sinistuta zaude? Bai, ikaragarriaz, bizitzen ari garena, jendia zestaz hitz egiten egunero, eta dania itxi zenean, ba, ematen zuen oso gaizki zegoela dana, infernuan geuden, eta orain berriro, ez, olatu honetan, ba, ematen du dana berriro azten dela, bai, oso pozik gaude, eta txapelketa luzea izango da urten, eta hori da importantena. Oso ondo, eskerrik asko bikote gozatu eta laster ikusiko gara. Mila eskerra hori. Gaizka Muniategi eta Mikel Egiguren lanean eta lanerako. Dania itxi zenean ahalegin berezi bat eskatzen zuen egoerak. Bizkaiko Foru Aldundia eta Laboral Kutxa engaiatu dira, implikatu dira, Euskal Telebista ere bai, eta hemen txeda emaitza. Sakea labur geratu zaior botea. Aimarri, baina gara izerreak zionatu. Sartu Aimar! Neu listo, eh? 8-1, gorriek erreakzionatu beharra daukate. Bai, eta batez be Iñaki, hartu biko dugu, eh? Partiduan batuti edo esaten da euskeraz. Zale, ondo! Aintzi ebintzet, eh? Kantuek eta berak dominau, apurtxoak gehitxua eta jokun gehitxua sartu bidau. Amarter ditik! Zabala! Vega! Goikoren errebotea. Ixo! Zeinen, erraz, Zabala. Kumpagoran. Iñaki! Sartu! Aimar! Ongi, Aimar! Esan pelota arraza hori, eh? Bera, bixo, ge? Aurrin, hausiak, eta... Aire! Aire! Zer!
Venga hor. Eskumaz berria toarra. No. Sartu, Imar, sartu. Ahí, sartu beharrakoa zen. Aitzu, aitzu. Barrura, luze ordea, iritsi eginda, Aimar. Aire! Zindet! Bota! Zabala! Sekulako partida jokatzen ari da markinarra. Dia, pasa! Zaila sartu du Erkiagak, eta zait garri! Zaila sartu eta aurkariari zailarri. Bederatzi eta bat. Eta lehen da biziko joko honego soitzura txarra du gorrientzat. Aldatsa handia dute aurrean. Bai, ze batez be, zuk ez duzu modun, ez? Zabala oso eroso ikusten gabez, oso ondo, oso seguru eta oso indartxu. Baina gero, tantue topetako orduen aritz ikustugu erasokor. Behatzi kuadrotik, sortzi kuadrotik kostauaz jugada botan eixen. Eta gorrisek ez duz, erremate bat ez duz ikusion dinok, pare bat zake goiko gukitzu sartzeko moguk ikerai bestotzen hain, beste batera sartu da eta atzera bota dau. Eta ba, pixkat, tanto bilatze hori falta dabe gorrisek, ez? Buena botaten momentuz ez dabiz tanto iklortzen eta nipetze dote errematera be alde indu biko litzak, ditak ezela bisek. No, pilo, eta aldatuko dute orain. Burdinek. Azko gertzen baina. Ez, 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 venga. Gaur arratsaldean Eibarko astelena pilotalekuan izango gara. Altuna hirugarrena eta Martija gaur 15 Bilboko Bizkaia pilotalekuko final handian izango dira, baina ez dakite oraindik noren kontra. Irribarria eta Rezustaren kontra, ez, hori seguru. Haiek atzo kanporatuta geratu ziren. Eta gero ba aukerarik gehien daukatenak Laso eta Imaz dira. Gaur partida irabazi beharrik ere ez daukate gainera. 16 tanto egitea nahikoa, baina 16 ez dira 6. Eta Altunak eta Martijak presiorik gabe jokatuko dute Lasok eta Imazek berriz handiarekin. Bai, hori esperientzia propiotik esaten dut. Hori 16 tanto itxea juti ez da esaten zer ona. Partida ez da jombida be. Eta gero 16 itxue, ba, bien. Baina partidu irazta gombidabe, Lasok eta Imazek. Bakaur arratsaldean bostetatik aurrera han izango gara, astelena pilotalekuan. Ixoke? Venga! Aire! Bordaka! Goiko! Aire! Tartu! Aimar, eutzio! Amaika terditik, Aimar. Aire, aire! Mucho! Tartu, Aimar! Venga hor! Torri! Barru libre! Zua, barru! Ega, ente zaila, ente zaila! Formabikoa eta ikuskarri, gabe! Interraundiri gabe, baina... Baina, zortziko arrotiko egin behar. Eta Urdinak... Zelako ondo markatu da, ben. Urdinak perfekziotik oso gertu. Bai, eta eroso, ez? Lehen esatu dena. Eureko zondo jokatzen, eta ez da bize notetan bezpontran eraso asko daukienik, orduan. Komodo jokatzen daz... Zabala beran lekuen oso ondo dabil, eta aritzek aukeri daukenien zoragarri aprobetxeten dau, eta markagailuen hori ikustagu, ez? Ez dakit, Iñaki Goiko, apuruat, pelota oso bizkorra guztako, oso bizizi guztako, eta itxura hartze dut zet, eta itxuen oin arte hiru pelotakin, ez dagoela bestetan lako pelota bizize. Eta ez dakit, ba, horrek pe igual guruen bere bueltak emoten egon, da distraidute lez emoten dago dagoela. Ba, sartu beharra dauka, eratzun gizuna bere, gain hartu beharra dauka, eta lehen da biziko joko hau irabazteko, gainera, asmatu beharko luke. Horain jarri da gehiago sartzen, baina kanpora. Bai, eta hori izeleke oin zetonetan ikusi egin gako bat, ez? Hamaika eta bat doi ez, ja, zetau erdi galdute daukela esan lehike, ordune foko sistema honek aukeri emoten dau oin juten lagata, bigarrez eta iraziezko partiduen dauz, ordun, igual ez dugu zoin batez begoiko esportu larregi itzen ikusiko, alegindukoa logikoki ritmoen sartzen ez, azkenin zentzazio honak etopau bitxu urrengo zeterako, baina... Aire!
Oin helburu da ez ez honetan ritmo hartu, sentsazio hartu, zeta irabazti baino ja. Bai, oso zaila jarrita daukaten seta irabazteko, hain zaila daukatena irabaztearen erabat ustuko balitz, horrek genuke zentzurik izango. Hobe bigarrenera fresko iristea, baina jakina. Azken tantu hauetan beste itxura bat eman da, bestela. Bai, ez, azkenin, amabost eta hiru galdut eltzen badi biharren zetera, ba, ez zauk ez duzen zazin honi, ez bintzet, tanto batzuk, ondo jokatu, amabost, seiz, aspire, sortire eltzen bazaba, bueno, beste sensazio batekin zoiez, eta biharren joko horretarako, ba, aukera geixakin, ez? Bai, deiten tau, aproba zabala, ja, nervioso pintzen da, ez? Tanto batzutan, ba, apurtu bat gogortu berai, eta... Kapa. Kapara joan zaio baritzi. Baina esatez dut, goiko ez dakit, lehenengo tanton beste buru, beste ibilkera bat, eukida oin apurtu bat, ez dakit, pelotan gora, pelota gaitxi dan, ez dago lehenko lako material bizixia, eta berai oso bizixiak ingustetako jokatzi, eta daño itxeko, bai, ez, normala da. Zeu barrua, Emar. Hori izan da Erkiaga galdu duen lehendabiziko pilota, eginak zazpi ditu, goikok berriz bi egindako eta hiru galdutako. Zabala, berriz ere dikain eutxi Aimarrek. Aritz! Aire. Hormabikoa. Arrapatu goiko. Beste hormabiko bat. Eta sarean jarri du Zumaierra. Gorrien laugarren tantoa. Eta hori guen igerri da pelotik barrizi dagoela. Aritzek kostau bota oso ondo bota hau, oso ondo markatu dau. Ez da gue abiedura asko erun, baina pelotiek ez dut dela gondua ez. Pelotiek erabilitzeu egon bazan, zuzenien zabalduko zan da, goiko esan helduko, baina hor, eltzi elortu da eroso ondo amaitu da. Opa, Iñaki, venga, beste bat. Hor txeguzu da. Beste bat, Iñaki, venga. Poitxan. Denbora eman dio, eta gero Iñaki dena alde zuen, eta ongi bukatu du. Opa, Iñaki. Zartu imar! Ixok! Ondo! Ikain berriatu harra! Zei atzera! Zabala! Jaitxi! Zera harra! Ikuskarria izan da Jon Zabalaren txapaganeko. Ikuskarria benetan! Eta horrek erakusten du zer nolako konfiantza daukan. Piniko zeunke azamarra txapaganeen hor. Ez, oso guztuen jodau, oso guztuen, eni epeilei begira, geratu gara denok, txaparik ez ote du jo, ba ez nonbait. Gainean izan da, ikaragarria. Eta gaina boteik ez dago emon, eta gainera eskerroan man sartu dago, ez que perfecto botau. Bigarren pasa. Haupa, hau zio, venga! Haupa, Iñaki! Aritz. Hai, Albos. Ongi, kendua. Esan, txalde! Venga, barru, opa! Libro, barru! Garra. Libre, atzian. Boi! Jarri, Aire! Atzera zabala. Venga! Horagarri. Eman! Zumpagoran ere, oso ongi. Baita Aimarrere. Bederatzi terditei Zabala. Aire! Aire! Segi! Kuskainak ere! Torre! Aire! Aire! Goiko! Beste bat! Aire! Junta laster, barrura! Eixi! Eta pasa! Erarra izan dau,
luze luze jotakoa, azterrari helduz, eta pasatu egin du ispastertarra. Bai, ez da, lehen ezatuten, ni petzutat inakik topa behin bila belau, ez? Egize da, kostauaz ez daukela aritze dauken konfizantzaik, baina tantu gehitziz lortu bidau, ze behin da berriz izaten gabiz, ez? Zabala oso ondo dabil jokatzen, eta euren estrategizi Zabala kargetian han momentuz, ez toi aurrera, orduan, beste zozer topa behin dabe. Goikok, eraman nola bai. Aritz. Atzera, txitsakaren bila. Buruz gain pasa Aimar. Jok. Venga. Aire! Zindet! Venga! Aire, esan dio atzelariak, ezindet, esan dio Iñaki Galere, sartu beharra ikusi du azken unean. Amairu eta bo. Zerbezaz. Ea, beste pilote. Partidak hogeita bederatzi minutu aurki, eunda lauro gehi pilotak da dara matzate. Goiko, barrura erki. Ego sartzen saiatu beharra dauka, eta aukerari daukanean beldurri gabe. Bai, bai, bai. Mintzet zetonetan egin biderra dauke, gero... Igarren hasieran ba apurtxo bat serisetua edo ni duzun ez dakit tantu rifaubarik ez baina mintzeta oin hori lortu bidau eta presio sartu kontra ditu. Hasieran uko egin baiti horri. Ba, hori da. Aritzek atera duen lehendabiziko sake luzearen ondoren sartzeko pilota garbi-garbia izan du eta ez du imintzi horik ere egin. Claro, hori da, ez da gero ikusiozunien ja Zabala erantzuten dauela. Guria bai. Igual beste zo zertopo bizu gaina. Goikok bauke horretako gaitasune, ordun. Ez izu jokatu amagostera zet bat aurkaritzek faietako zain. Tantu etopo emizu bai alabai, bestan ez tozik partidira ziko. Zabala! Sartu Imar, venga! Txos, txos! Sal, sal! Venga, kopa guenak! Gendu, arrun! Aire! Venga! Goiko! Arruna! Aritzek atzera! Ongi Imar! Arruna berriz ere zonaen. Hori da egokitasuna. Eta garbitasuna eta dana, Javier. Oso garbi, Eta konpazien. Amalau eta sei. Lehen dabiziko jokoa erabat mendean hartua daukate. Hasieratik gainera. Hemen ere Goiko geztu asmatu. Eta ero. Zoragarri egindako izan da. Iñaki... Eta... Antxezen, baina... Sareak ez dira utzi. Bai, nip ez dut zartu teukia dela, baina... Punti esaran katitxoako la, torre etxik urteako la pelotia. Eta gite repikapenien ikusteko gero ikuko guen. Zazki eta amalau, Iñaki hor sartu da eta hormabikoa jodu. Hain guzte, sartu egin duela, baina gero sareak ez diola utzi. Hortxe guzti, bai, bai, sartu du. Ah, bueno, ez boti. Bai, gero, ies egin dio, bai. Zazkiren barruan botea egin dio eta hori ez Zabalekoa. Atzera Zabala. Botea. Ai, eina. Ez gira denak ados. Ez. Zabalekoa ez da. Amaboste eta zazki. Erabateko nausitasuna erak. Eta hor txeuzue, ba, ez zetaneko, ez. Oso argixiz, da, baina, bueno, erdiko epai ez azpiko adoruen da, atzeko epai erik ez daukegu, eta handik igual ikusteko gatsa izen alzan. Tantore, urdinen zat behar zuen, eta urdinen zat izan da, Zabalaren bigarren txapa gaineko pikain horri esker, iragarkietaragoaz, bere alaxe gaitu zue. Bigarren jokoarekin eta hemen gauzak asko alda daitezke.
15:7 irabazi dute lehendabiziko jokoa Erkiagak eta Zabalak. Elkarrizketa setean Olaz Foruriarekin da Bingen Zubiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Ba bai, Xavier, gaurko egun handia da eta ona jende handia, jende garrantzitsua etorri da tartean Bingen Zupiria, Bingen eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, azelako finalaz gozatzen ari garen. Ba bai, gaurko final honek uste dut asko duela kirol emanaldetik, baina asko du baita ere kirol ikuskizunetik, ez da? Orduan, Gernikako frontoian nabari den giroa eta dagoen pozkari hori, ba, egun handitan ikusten da, ez? Pelota munduan. Suposatzen dut, kirol sailburu izan zaren einetik, berezia dela zuretzat hau ere bai? Ba bai, oso berezia da. Batetik, eskuko pilotak enduta, pilota modalidade guztiak ez daukate erraz. Eta, bueno, Gernikan egin duten ahalegin honekin nahi izan diote bultzada berezi bat eman zestari. Zestaren egoera ere ez da erraza eta dana beharko du. Eta batez ere behar duena da ikuslearen zaletasuna eta ikuslearen babesa. Eta Gernikan egin duten ikuskizun honekin, kirol emanaldi eta kirol ikuskizun den honekin, lortu dute Gernikako eta inguruetako euskaldun asko etortzea, bueltatzea frontoira. Eta alde horretatik, ba uste dut, itxaropen puntu bat ematen duela. Osondo, Bingen bigarren jokoa astear da eta gozatzen utziko dizugu. Mila esker gurekin izatea. Eskerratzuei. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea eta kultura sailburua gaur ikuskizun eder honetaz gozatzen beste 1800 lagunekin batera. Lehendabiziko jokoan ikuskizuna urdinek jarri dute Erkiagak eta Zabalak, zenbat aldatuko dira gauzak orain. Atera du sakea Goiko. Aire mar, startu. Venga, eutzi atzia. Txale inake! Gora! Bueno, bueno, ia, hontxe. Ateta huts. Animeten dine aurretik hasitxe, pilotie behon, aurreko partiduko pelotiakin, ez da lehen hasieran bezala, pelota barriakin da, Goiko erreza eliminau, oin aukero ikutu berapeko jokun gehitua sartzeko, eta ia, nagusitasun hori lortzen daben, inaki. Zumaiarraren sakea. Erki. Zabala. Corre. Onda imar, venga hor. No. Esan, esan. Busca, eh? Corre. Aire, aire. Aire. Venga hor, txema. Aimar. Aire. Bixoke. Fini, eh? Aire, bari. Venga, barure gora! Azpiter ditik barrura... Ongi Zabala! Egalta hor! Eixiago alzatzeko pilota zuen, bai! Venga, ba! Haupa! Ua! Aire! Bixo! Jon! Torre! Sega Aimar! Eutsi Aimarrek! Bon! Bon! Erra arrizen, baina barruan. Eraman Aimarrek biladoa Erkiaga eskumaz. Txokoan zoragarri utzitakoa. Zeinen Erki joan den bila. Zeinen egoki irakurri duen zeintzen egoera. Eta... Zerak ondoto amina utzen Zabalak. Eskumak azo oso horra jodau. Goiko txampi ez da urri neuki. Ezen duen, atzamarra epiniko, eh? Ez, baina frontizien hona izen da, Aimar gainetik pasau dau, reboteetako lantxarrak ipinitzez, da, ero aritek ondo zazen moden zoragarri, ez? Pelotian bilo funda, eta Goiko guztizien gainaute, eta antu erretzin dau. Bana! Baina, izago batzea, Aimar posturi ipintzen dauen hartin, ja, bai, korrik aurrera, bilatzen. Bai, ikusi da momentun, ez? Aimar gainetik pasauko gala, aritzek izan doia, banoi aurrera bile. Zokora, eta pasa.
bi eta bat, eta beste jarrera bat ezaltzai oso batzen hori goikori. Bai, bai, asko ze motibo ba lesasi da, ez? Apurta. Esate, betxu, ebeste zuta den bloki oso motela da, eh? Baina berana azteko bintzet, aurreko partiduko ja apurba berotute dago. Ez da, berak usteten da moduko bizitia ez da. Ba, igual, pentsako guen, ba, ez dakit, erkiak errebotetik emina ondizielekela, eta ezitxun hartu pelota oso bizitzek, ez? Baina, bueno, bere pelotazuek, pelota bizitzeakin asko itxen dago, eta gaur hori gertu zenik, pelotak adai onak joten dago, baina ez dauke abrilue pelota bizitzeakin aurreko hastin dugu ibana. Xuke! Nahi zuen, baina ez du sartzerik izan, aritzen. Bixok! Eimar! Aire! Ongi, Eimar! Erreboteko zulote, geutxi, merkeia esan egin darra. Horeo, gore! Gora! Aurre xamarrean ikusi du bere burua eta asko atzeratzera joan da. Baina gehiegi arrotutakoa ezkerro orman gora. Bina! Seten jokoen sistema honek. Lehen da biziko jokoan gaizki aritu denari. Beste aukera bat ematen dio, atzo esate baterako, Bilboko Bizkaia pilotalekuan buruz buruko pala txapelketaren finala jokatu zuten Justok eta Gaubekak, argentinarra txapeldun zazpigarren aldiz, eta aurretik Nekolek eta Ibai Perezek jokatu zuten hirugarren eta laugarren postuetarako partida. Lehendabiziko jokoa Ibai Perezek irabazi zuen 10 eta 8. Handik aurrera jokorik ez zuen egin. Baina gura izan balitz, 40ra, pentsatzen nolako abantaila zeukan, eta seguru asko, ala eramango zuen, baina. Bigarren jokoan utxetik hasteko aukera izan zuen berriz ere Nekolek, eta gero nagusi. Bai, joko sistema honek hori duke, ez. Zakaur be pasaulik hori, ez. Seguramente, deskuiduen goiko eta Imarrek irazten badabe, tanto gitxein dira zukabe, seguru. Baina, bueno, hori da gaur egun dindauen sistemi, eta horretara oitzu bida, horretara jokatzen behakin imida, zelen komentagu, ez? Lehenemoz eta goikok eta Imarrek, ba, ez da behilo bizi jokatu izango seguramente zet guztize, eta goko eta Marrera izan bazen partu dira, ba, eguneko unien jokatu biko ben. Baina, bueno, hori da dauena eta horrekin jokatu bida. Haide! Sartu! Bakarri, Xavier, sistema hau afizinagoetan ez dezela implanta gintzen. Nik hori eskatu gondoke. Ze, lotarik gaztiek eta afizinagoet, jokatu bidau beti eguneko egune emarra. Partidu guztiztan, nahi, amagor daki galtzen egon. Eta ez nintzak izango gona, afizionauetan, hau implantatzea, hau, sistema hau implantatzea. Ulertzen dut, diozuna. Aimarrek, amore eman behar izan du hor, iru eta bi, urdinak aurretik. Luze-luze ateratakoa. Aire, Imarre! Zartu! Goiko! Ederatzitik. Aire, Imar! Bega, hotxe! Aimar! Amaikatik! Aire, aire, aurrera, aurrera! Hau ere, askorik arrotu gabekoa izan da. Beste partida batzuetan gehiago arrotzen ikusi dugu, Aimar, gaur ez dakit nik, saskiarekin erabat eroso ote da bilen ere. Niretako, Xavier, saskia, baina eguel aldizi dago zikutsu haue, pelotak ez da biz gaur hainbeste. Venga, saki, naki, venga, saki, venga! Beste pelotak urrip ez da biz, inundik inora bez. Hau be jauzin da, aurrien jauziako. Txuki! Sartu, Imar, pixok! Pixok, horre! Sartu, Imar! Gora! Lau eta iru, segida geixeago behar dute gorriek! Eta lengoan pilotak eta ezetasuna eta baldintza klimatikoek materialari nola eragiten dioten, zestako materialari, eta horri buruz hitz egiten aritu ginen, erakusten aritu zitzaigun, katxin juri arte.
eta esan zigun garai batean bazela pilotero oso famatu bat. Abanan. Abana oso leku ezea da, ezetasun ikaragarriko lekua da. Eta han bazegoela Milan izeneko pilotagile bat, oso oso famatua, eta Milanen pilotak, eta Milanen pilotak, eta eraman zitu ez dela beste pilotaleku batera, eta hau ez ditu garenak izango. Totalmente diferentzio, bai. Erabat aldatzen dela. Asko aldatzen da, eta gaur oso gaur ebueldi, kampuen ebueldi hona dau, haxe pixkat ibili da, eta igoiakin eta plotia asko gutxio ibiltzen da. Ezetasunek, bere ezak izegaitxik emototzen, materiala gaitxik edo dana gaitxik, baina beste bizitasun bat emototzen, beste toke bat emototzen pelotai. Eta pilotak aukeratu zituzten egunean ere giro ezeagoa zen. Gaur baino, hori da. Horrepe zeikusi ze duk, eh? Erkiaga ez dago barkatzeko, 10 egindako ditu. Arro eta luze, luzegi. Hirugarrena. Venga, topao. Alba Iñaki. Venga, xe. Aire horba. Ez du sartzerik izan. Libre. Erki zabala. Jaime. Azte partida jokatzen ari den. Hortzegoen gako nagusietako bat. Ai, libre. Galdera ikurri gaundiena, zabalak. Bere zaugarrien gatik eta aimutiko urdurria izanagatik eta nola erantzun lodo da. Lendabiziko tantotik ikaragarri jokatzen ari da. Eta orain berriz. Behar bada orain arteko tantorik ikuskarriena ikusi dugu. Azte ormabikoa jo duen goiko keskumaz. Gorri zen partetik baizitzet dudabarik, ez? Urdinek tanto on asko itxu eta, bueno, bate elegitzen ez gazo zinaziko, baina bai, dudabarik gorri zen partetik tanto ikusgarri zena. Eta Zabalaz, nik egizan baneuken fedie, ez? Egize da nervioso tekuzi gule, baina nik bestot berak ona zeltzi nahi bala. Ni bera ondu zautot eta berakin egona zaztin zierreta guai da berak ona entzien nahi ban, berak ja irabazletzat ikustenan beran buru eta gau disfrutetien nahi ban, eta nik baneuken fedie ondo joko batuko gala. Igual hain ondo ez, ze lota bate dopestot galdu dela bakarrik. Bakarra galdu du, bai. Baina baneuken fedie final ona jokatuko gala eta erakusten dabil. Bol, pini! Eta eginak lau ditu bi zafaganeko bikainek. Aimar! Eta gero aritzei esku-eskuen belagautzen beste biru. Ongi iritsi da, berriatu harra. Mosca margeratu zaio. Baina orain utxondia. 6-4, tanto nahi okatu du ba. Baina azkenen horretan bera gutxe egin du. Ondo, Aymar. Venga, ondo, lasai. Venga, tanto chau. Ongi iritsi da. Venga. Atzeratu. Topau. Pero horreskuinez. Erreboteatzen askoz ere muga handiagoak ditu. Aritzek baina. Zukun moldatu da, etzen alere tanto izateko. Puskontxe. Sartu Aymar, venga. Lase lasai. Oi! Mucho. Ika nierkiaga. Deu, venga hor. Deu zi lasai lasai. Uf. Opa! Eta osta barruan. Aire! Aire, Iñaki! Goiko. Espera. Lurrera! Oso urrundik egindako ormabiko saiakera. Zuzenean lurrera. Zazpieta lau. Eta hor, nik ez dut oitzura faltia ikusi gule pizkat, ez? Goiko oso gitzitzen ikusi gu gainatzetik kostaue botaten. Beran botateko eri ebesta aritzen bardine, ez? Goiko geisha botaten dugu inderrien, baju, eta hor ikusi gu, ez? Ezker hor, mi joan momentuen ja, zuzenin bera funda eta oso urrinetik botau. Hau, Iñaki!
Aritzerkiaga. Motzean gurutzatua. Jaso Aimarrek eta atzeratu. Esan, aire! Erkizabala. Rimar. Venga, hor. Aire. Venga, topa hor. Pillo, ¿qué? Aire, aire. Venga. Sartu! Errebotera gautzi behar, errebotea tu ongi gainera. Ongi nola? Oh, ama dira. Zizten da. Baina... Seguri? Baina nola zitzau lehike anaurreko juezak hamen atzeko palo. Nola? Ez dut ulertzen. Bat kuadroen dagoen juezak ezin dau pitau, amairu kuadroen pasodan gauza bat. Ba, deno garrapatu behitu ustekabean, baina... Barka gailuan ez dute, oraindik aldatu... Ikutu itxezu, nire zaten ikutu? Ikutu, ez dutela ikutu, eta gaina, zute lan teru izatea, horrela, gusai izan zera, izpeitutak. Ez dutela ikutu, ba? Bueno, aurreko epaileari ale iruditu zaio... Oso garbi ikusiko zuen, ea. Ea, hor alegia. Keba, ez. Nion digin jena hor. Baina ikutu baleu be, aurreko epaiek, han aurretik, ezin dau tantu holan gatu. Ezin dau. Eta errepikapenean oso argi ikusi da, ez duela uki. Epaien nagusi ze erdiku eda. Edarek, han aurretik, aparte ezin dabe lau beto ikusi, ez ezin dau, hori ezin lege. Eta errepikapena oso argi ikusi. Ez litzak egin bier, egin dau. Ez! Venga! Goiko! Aire, bixo, bot! Arrura, indarrean, Eutxe Zabala! Kartu! Venga! Hau, baina, ki pasa! Buo! Goiko! Atzera! Erra! Ondio, Ufa! Ai. Eta errebote derra zijoan bau ere. Baina Goiko txapara joan zaio bete-betean. 6-7. Eta orain Zabala hemen aldagelako ate ingurura etorri da, baina ez oinetako enzola bustitzera etorri da. Hemen hotze utzi behar dio. Bai, hoxe pentsetan egonaz ez, ahi ama bat entzun dugu hor, oso ondo jokatzen dabil, aurkarisek ez dabe berane lekutik ata, baina ber, epaien erabaki batek destentrau bidaben eta... Ba, hotze utzi behar dio. Hotz egoten, irauten, jakiten baldin badu, tanto bat izango da. Bai, askoz gehiago. Bai, eta gauza bat auke hona. Zapapera. Gauza bat auke hona. Zortigarren tantu oso urran da, zortigarren tantu natxen eukau eta aritzek seguramente kalmau eraingote, baina berape jakin bidau oin tantu honetan... Otze goten eta tanto bat da, junda, eta segi lanien osondo nabil, eta ondo goizik. Lehengoan aldageletako tunel horren barrenean ikusi genituen biak, bueno, Zabala gaztea lurrean eserita, eta Aritz psikologo lanetan, eta funtzionatu zuen, eta behar bada gaur ere horrelako berbaldiren bat egin beharko dute. Atzera errebesez, ezin pasa... Aimarrei boti emote hor. Ba, ontzat eman dute. Eta epaile pare-parien egon da. Goikok... Eraman... Hor du aukera... Kitzakaren bila... Pasa bai... Mucho! Eta... Kampora. Kampora. Aimarrez buelta inditorri dago, baina eskune pido gauri pilota hori, eh? Ja, ideak inditorri da errebotera izteko, baina... Eskunek idu abela, zelka. Zortzi eta zazpi aurretik dira. Erkiaga eta Zabala bigarren jokoko etenaldian. Eta elkarrizketa setera goaz. Izan ere Euskal Kirolari handi bat. Mendigo izale ezaguna. Eta gainera Ukrainatik etorri berri dena du. Ondoan olatzek. Alex Txikon!
Ba, bai, Xavier, oso ondo definitu duzu Alex Txikon. Alex, eguerdion. Eguerdion. Zu ere, zesta puntaren olatu honetara, batu zara. Bai, beno, nik egizatak gure baduzu eda laugarren ez nahuela zesta puntako fartoi baten partido bat ikusten, azpalditik eta berritxun eta bar, baina bai dekotan edota kurioso bat, oindala bizpairu urte egon ginen Milanen, eta bertan badago frontoi bat, bakarrik erritzen da markagailua, erabiltzen da orain modarako, eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatuta olako ekimen batean parte hartu genduguk, oindala hiru bat urte izango direz, ez zein unkigarria izan zen, garai bateko ba, pelotarik az eta elkartutea, Gernikako Txato, Plaentziko pelotari ez ziren baita ere, orduen, usta, edera izan zen, azkenago goi urtetan izan da, Euskal Herria gazolan, momenturik eta unkigarrinetarikoa. Bai. Alex, nork irabaziko du gaurkoan? Bueno, nik ikusiot lehenengo set honetan errez urdinek ez. Goikotzea apurtzu makillatu hau markagailu eta ba, hemen apurtzu borrokatu hau dihoa. Hombre, publiko entzat, ni neuri guztetea eta lakirola, jaugurot orain, azkenengo set bat egotea eta horreira bakitzea dana. Baina, takit, bai goikotzeak eta dozala apurtzu bet irregularrak izan direz lehenengo set honetan, orain, hortxortze dihoa asuntu, hortxortze dago, nire ustez. Oso ondo, bai, ea zure nahiak betetzen diren. Eskerrik asko, Alex, komentatu. Alex Txikon, lemoztarra. Ibiltaririk baldima da, hausia da ibiltaria, eta gaur Gernikan. Eta Milango pilotalekua aipatu du, eta antxe egin zuen debutako ikok. Bai, bai, hola da, bai. Masei urterekin. Amasei urterekin, batzu pasatu dira. Eta pentsa, zer nolako idea egin duen eta egiten ari den mutiko hura. Sake luze, baina barruan. Eta hankasartze ikaragarria, Imarrena. Momento kritiko da goi, eh? Venga, eh? Venga, venga! Venga, venga, lazai, lazai! Mamaren! Venga, ima! Busca! Dios! Venga, venga! Eutzi! Lazi, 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 tantos tanto! Erkiagaren sakea! Aimar! Aire! Ai, horre! Arrimat! Sale, ondo, venga! Opa! Aire, zo, aire, zo, aire, zo! Torre! Kanpora. Horma bikoa kanpora. Oso arro jokatu izan da presakantxean iruditu zait. Bai, bueno, goiko be, pixkate kontrapira repeti nahi zen da igual, ez? Tantos, tanto. Inok ez dugu espero izan botati eta gul horrekin jokatu dago, ez? Buena joga ban, igual ez, seguramente goiko izan helduko, baina. Baina oso azkin duen da. Be bai, igual izan da puntu bat, arriz gau bierri, nesezia ikintzet ez da beneuki. Hau, bainaki! Zortzi eta bederatzi. Kaixeke. Gurutzatua. Harri, eh? Zartu iso! Venga! Ua! Aiz. Venga, txera! Zabala! Aire, Imar! Venga! Aire! Zartu! Ezin! Zola kondo bota bizen erdire. Zartzeko agindu dio goiko. Baina puntala zer ezin izan du berriatu harrak saskian arren ditu. Amar eta zortzi. Venga, Imarre! Hauze, venga, hauze! Venga, venga, hauze! Erkiaga! Venga, hau zeinak, venga! Hai! Ordo aukera, errazez atzera, bikain! Gutxo! Eta, edan man egin du Zabala, goiko, beste bat jo behar! Bixakaren bila, hor utzi! Ongi, goiko etxea! Birritan ere saiatu da gauza bera egiten, lehen da bizikoa luzexea goioa izan da, eta eraman egin du. Eta Zabalak bigarren honetan ezin. Tanto honetan, Zabalak indau, mila bider ez autetena ez da benen. Lehenguen ondo da jundako britza, lehenguen bai ondo juza, erundau,
lurrien gatu da, pentsetan ez da helduko. Heldu da nien, eta Iñaki gartu da nien eskumiaz, zuzenien zoru helezkunda aurrera. Gatu zaitxez atzeraua, portadara jungo da ariz, bazuk zaindu zeuria. Zer, bera, zorua mugu jende mugu, atze dana libre lagadau. Eta partidu zuen, berari jokatzen dauzen, aurkari batzun kontra, beste motiboik ez emon, eta ez laga fronto zuen libre. Ubrei du lehenengo zuri eta gero, portadari botaten bau jungo za, aritzen atzera. Baina, sortzi kuadru. Da. Dejadi atrapetako prest. Lehen guen ba, bai, ez, kostagoa sartu dauda, parrui botaten badau, bueno, bai, junin bezu. Baina, bigarren honetan ja... Azkotan ni... Gar larrei ugitzen dago eta. Ez inkontrolau. Venga, topago! Txale ondo, txale ondo! Apa, Iñaki! Iñaki! Barrura! Ion! Este bate! Aire! Venga, Iñaki! Dale! Torri! Partu! Sartzeko agindu dio Aimarrek eta sartzeko pilota zuen. Gaur hor eta hor sartu izan balu. Hor ondo gainera sartzen dago Iñakik, baina... Oso ondo sartzen dago. Gera garbia geratuko zitzaio, baina... Eidera bezala sartzen dago hor, baina... Venga, ondo, valiente, venga, ondo, ondo! Joaz, Ibierra, derrigorrezko ipiniako egon eta gauza galdatu itxen dien. Sartu barriro, venga! Amaika eta bederatzi! Este pilota bat, aterako. Geure hotza. Geure hotza. Esto es como hierro, ¿no? Geure hotza. Bai, pelota bajuaz komodo da biz, eta oinibilidadena berotzen hasi ditu egon da, eta, bueno, ba, barri bat. Barri bat igulezta behukiko ya, eta, bueno, ja utzituteko pelotia, eta. Bai, bat erretiratu beharra izan dute. Bai, apurtu jakue bat, bai, izan. Eta beste barri azkena erabili duten hori at... Euskabat bizitua eta hause geratzen zain. Jo, Emar! Motela. Zuk! Venga, eutzi! Zabala! Zat, Emar! Venga, eutzi hor! Horre! Ebai, ebai, ebai! Zuk, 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 zuk! Gostu! Eurriñati! Horri! Venga, torre! Venga, Iñaki! Hormabiko! Eta zelan lurrera bota eta zelako aurrien jolaren zaria. Lauko aurrien jolaren zaria. Ikuskarria izan da benetan. Gaurko tantori zirrara garriena. Duda bari. Lauken zaitasun egin. Zer egin duen. Pilota motelarekin. Beatzi kuadrotik, ezker orman pegaute lurrera botaz. Zora garri zen. Eta goiko bere. Saski altxatu hor. Erkiagaren merituak aitortuz. Ai, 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 ai! Mocha! Ai, Zoiko! Venga! Erkiaga! Sartu! Aide zen! Bota barru, bota barru! Kumpagora, mongi! Berria tuarra! Aide! Ixo! Ixo! Venga, Iñaki, topago! Eskuma, Zabala! Berandu erreakzionatu! Bai, aurrera egon da, ez? Zabalak eskumia ze gaurre oso potente da bilet, egual Iñaki kuadro erdi atzeratxu egon bazan, ba, peloti atzeruzkartu biherri maurreruzkartukoan, eta indargeisegukoan urrengo pelota zureko, baina... Eta badoakie, badoakie, zazpina joan dira, baina unionetan bitantoren faltan, alde ederra dute urdinek. Horri, atzatxuat, bo! Luzatua, luze, luze. Sal, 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 sal!
Itxe! Barrun! Barrura, Orduagoiko, Bartu, eta atzeratu, eta behartu, ondi zabala. Venga! Neukorta, neukorta! Zumaierraen aukera. Atzera. Doinbe bardine. Eta tanto. Doinbe bardine. Gaina, gainera nuntzia guiotese, esan indau, neukorta da, neukorta da. Eta laga dau, sortzi behatiko darun egon da, ja, lagaitxu. Ogota mar metro lagaitxu, goi kontzako. Libre, libre. Baina hori, hori barruti duen gauze bat da. Beti, barrun denero, baina jota aurrera. Instiktiboki urtetu dut, eta berak dauken grina horren emaitzea, baina nik askotan ezagutzen, eta batzutan pixkat buru otzu eguki biozu. Batez be, zu baina aurrelari hona guaz bat ez dauzenin. Izarra besti da, nien zeuria eta gauko zuenin, lehenengo gorde zeurie. Gero jungo eza bestianako aurrita, baina lehenengo zeurie gorde. Hartu egin da hor Erkiaga eta ez du barkatu amalau eta amar. Jon Zabala pilota zalei begira bi besoak goian dituela. Esku eskuan dute. Zesta puntako neguko txapelketaren lehen edizio honetako txapela. Pankarta daude hemen, batak aritz txapeldun dio besteak, zuekin lo difícil fácil, hori Zabalak esan dakoa, difícil fácil fácil difícil esan zuen. Goiko barrura bikain, ez da oraindik amaitu, eser gaitezen. Mila eta zortzi eulagun zutik. Eta hoen goiko zaki ondo atabiko dugu. Azkenengo piru zakita sartuako aritz, eta tanto baten faltan, bauke ondinok epentajatxue, oso ondo atetan ezpadau zuzenien sartuko dago. Oso ondi edemizikoa. Zabala! Zabala! Arrura. Txartu! Nik material gehitxuan falta bota dira. Aimar! Eskumaz atzeratu. Ongi Zabala. Txale! Venga! Topau, topau! Topau, topau, esan dio, sartu eta... Itxi ezagotzea aritzek nipestot kampuen hartu da bela Zabalak. Aire, aire! Hal ere, sekulakoa izan da, zaila zen oso. Eta guita! Eutxi, goiko... Ormadiko ikuskarria! Amabi eta amalau. Eta ea gure realizazioko lankidek Zabaleko pilota horren ikuspegiren bat erakusteko modurik daukaten barruan izango dute zen. Ipestotia kampuena. Hortxe uzue, kampuan izango zen. Kampuan izango zen. Ala eta guztiz ere, sekulako merituen izango. Bai, bai, eta dudi bauk ezut, beti zartu inbiozu. Pilota zaila zen oso. Lageto zu eta boti eburena moten dago, eta tanto da kontabizioan zator. Dudi ebada bintzen beti zartu inbiat. Aritzek itxi zautze, bai, berandu zautze, ja, bera begirtzen nien, ez? Baina utzi izan balu, euren zazen txapela. Eta orain digor segitzen dute. Sartu eginda, atzera errebesez, ezin pasa. Txula, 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 txula. Eta hortxe bukatu da partida. Jon Zabalaren txula bikainarekin. Lehen da biziko jokoa, ma boste eta zazpi irabazi dute. Bigarrenean lan handiagoak eman dizkiete, baina zazpinakoaren ondoren aurrera egin dute berriz ere. Urdinek behar bada Ricardo esan duen hori kontuan hartzekoa da. Gaur pilota geixiago nahiko zuen inakik eta behar bada ikuskizunak berak ere eskatzen zuen. Bai, ninetako argi ikusi da, a ber, pilota egon da, baina...
gaur hamen ondan jentetza, eta beste bizitzasun bat falta mota, eta usto Messi bela beste bizitzasun bat. Baina, lehengoan pilotak aukeratu zituzten egunean beste giro bat zegoen, asko zere giro ezeagoa zegoen, gaur berriz, udaberriak bestelakoa ekarri digu, eta egon den materialarekin askoz gehiago jokatu dute eta guztiz merezita irabazi dute. Zesta puntako neguko txapelketaren lehendabiziko edizio hau Erkiagak eta Zabalak. Eta hortxe ditu, kantxan bertan bi irabazleak aurrera olatz. Bai, hementxe ditut eta ez dakit entzungo nauten, zarata handia baitago, baina saiatuko naiz. Aritz, joan den urtea bikaina izan zen zuretzat. Hau hasteko modu berik ez dago txapelduna, zorionak. Eskerrik asko, bai, oso txapelketa politxe, zer eragin dauen, zema jente etorri dan, da ilusio joan dixi, jonek disfrutetik dugu, ze zora garrisi zen dago. Jon, zuretzat lehenengo txapela horrelako txapelketa handi batean. Bai, jode, zinan, hobeto gamiztu, partidu pe politxe urten dago, tanto politxe gituaz, zendutxe gainean nago gituaz, eta oso fosik, oso fosik. Amesten zenuen momentu honekin eta partida horrela irabaztearekin. Zegin zane dudaskoaz, bihurraskoaz etorri naina. Gero publikoa ikusiote egin da, zera, bah, ja, egun egin egin disfrutatu da fuera, da ondo urten dugu. Aritz, joan den urtean esaten zen igun irabaziaren batzutan gozatzea falta zitzaizula gaurkoan gozatuko zenuen. Bai, txapelketa guzti zen. Erremateetako aukera gehiagio, eta hemen frontein ba hoxe paseten da. Leku asko da olez erremateetako aukera gehiago zu, eta jonek oso ondo domino uste txapelketa guztin, eta horre mozte aukeri errematetako, eta bueno, ba, faiauta egin da, ba, holantzik. Eskerrik asko bikote. Bai, esan. Bueno, ba, txapelatzen inek eukat haule, baina bere txapela gerniko horreizo enak zuena, publiku gana, eta penaltz ez da puntiana guri baino gehiago. Zer holantzik segi du, eta a ber, eustetzen. Eskerrik asko zure hitzen batik, zorionak, txapeldunak. Jon Zabala, pozik bezain eskerroneko. Askoren implikazioa, askoren engaiamendua eta lana eskatu du. Hau abian jartzeak eta behar bezala sustatzeak, zabaltzeak, baina giroa sortzen asmatu dute, asmatu dugu denon artean eta emaitza. Goikoetxeak 12 egin eta 7 galdu, Erkiagak 16 egin eta 5 galdu. Aimarrek eginik ez du izan 2 galdutako, Zabalak egindakoak 5 izan ditu galdutakoak 2. Eta gustura. Eta beste detalle bat, Xavier, pilotari gaztenak larutatik detalle hori eukitzia agradezimentuana oso merito handiko, eh? Dotorea izan da, bai. Oso otorea ere. Eta hau Erkiagaren zat ederra da, ondia da, nola ez? Baina Zabalaren zat. Erkiagak berak esan dauela, Zabala jonek disfrutatu daizela. Hori detalle oso politxe zen da. Ipentzatu disfrutatuko dela eta zelebrauko dela. Larri bili. Seguro baiet. Larri bili. Ordo Aimar. Alabatxoa besoetan duela. Erkiagak ere agurtu du. Bere senetxoa, Markel. Eta hemen txegitu zue. Txapeldun ordeak. Iñaki Osa Goikoetxea eta Ibon Aldazabal, genezutik direla. Altzaileak ere irribarrezu. Bai, Xabier, hau zei zen munduko txapelketa bat. Ez dago diru metalikoik, hamen beste horre bat egon da gaur jokuen, zesta punta. Bere txokirei, bere txapela horrena izan da, ondo izan da, txapela gaur izan da, zesta punta ikitxego, eh? Eta Kosta gorenean, merezitako txapelarekin, Aritz Erkiaga eta Jon Zabala. Haze partida jokatu duten.
Bizkaiko aldu nagusia artean laboral kitzapo arduradunen bat ere izango da noski tartean. Eta azken sari bat bada pilotaririk hoberenarentzat. Eta etzegoen zalantzari. Neguko txapelketako lehen edizionetako pilotaririk hoberena Aritz Erkiega.